Que se choca con la chica porque es un desgracia.
beste horren saldo handian etorrerik. Esker, ongi etorri bezala Espala jaialdiaren 10. urteurrena. Aurtengo protagonistak ezpata dantzak, lehen emanaldi hartan bezala. Iruñan lehen aldi hartan ez genuen espalarik izan, bigarren urtean hasi ginen Iruñan ere egiten. Eibarren hasi zen Espala jaialdia eta 10. urteren buruan berriz hemen gara. Esan bezala ezpata dantza protagonista, esan dute geroko agian gorzantza edo izanen dugula, beraz, ia azkar egiten dugu. Hasteko, nonbaitetik hastearren, etxekoekin duguna Iruñeko dantzarion dantza eskolako umeak hariko dira dantzan, ezpata dantzan, ez inongo ezpata dantza, baizik eta genero horren inguruan egin dugu olako esperimento bat ikusi ahal izan dugu. Espero dugu gustoko izatea, txalo bat, duguna dantza taldeko umeendak.
ezpata dantzak gurean halako loraldi bat bizi duela, eta loraldi horren hainbat lore ikusi ahal izanen ditugu gaurkoan, esate baterako Biarritzetik datorkigun Maritzuri konpainiaren San Martinen ezpata dantza. Ezpata dantza berria da, baina lehenagotik heldu zaizkigun ezpata dantzen ezaugarri guztiak gordetzen dituena. 2014 urtean estreinatu zuten, bertan azaroan ospatzen den San Martine egunean karrikaratu zuten, eta gaur ona heldu zaizkigu handi, txiki eta baita Iruñeko infiltratu batzuekin. Beraz, txalo handi bat Biarritzeko Maritzuri konpainiara.
Espainiako hegoaldera, Huelva hain zuzen ere, San Bartolomé de la Torrera. Hendik heldu zaizkigu bertako dantzahorreak. Han badute ezpata dantza beresi bat, egiten dutena San Sebastian egunez, urtarrilaren 20an eta San Bartolomé egunean, abuztuaren 24ean. Ezpalaken helburuetako bat izaten da, erakustea gure dantza generoen ahaideak, lengusuak, aizpak eta anaiak, kasu honetan Huelvatik heldu zaizkigu, eta animatzen zaituztegu fijatzera gure dantzekin zenolako berdintasunak eta ezberdintasunak dituzten. Txalo bero bat, Huelvako, San Bartolomé, Galatauko, ezpata dantzari.
txistea kontatzen, baina biztan da dantzan ere badutela eta ezpata dantzak izateaz gain, guretako txistulari direnak ere badituzte. Huelvatik berriz ere etxera, 40 egun inguru falta dira San Ferminetarako, bada giroa, jadanik Iruñan, eta gu San Ferminak ospatzen ditugun bitartean, hemen Iruñan, Lesakan ere San Ferminak ospatzen dituzte, eta uztailaren 7an, San Ferminen omenezko ezpata dantza egiten dute Lesakan. Ikusiko zenuten, dantza taldetako batzuk ezpatak erabiltzen dituztela, baina lesakarrek makilak erabiltzen dituzte, biarritzekoek arkuak ere bai. Ezpata dantzaren izaera ez du ezpatak berez markatzen, baizik eta mugimendu koreografikoak eta hainbatetan errepikatuak ikusiko zenituztenak. Beraz, Lesakatik heldu zaizkigu bertako ezpata dantzariak, txalo bat beraienak.
esakatik berriz ere atzerrira jauzi, Ingalaterrara kasu honetan, Newcastle herrira, bertatik datozkigu Kingsmen espata dantzariak, hauek rapper dantzak egin dituzte, ikusiko duzu espata dantzak direla berdin-berdin, baina pixka bat bereziak, orain arte ikusi ditugunekin. Dantza pare bat eskainiko dizkigute, bidei luzea egin dute, beraz, txalobero bat haiendako. Kingsmen espata dantzariak, Newcastletik.
Ladies and gentlemen, thank you for having us. We're having a great time. Good people, give ear to me story. It's happened we've called here by chance. 5 heroes I brought blithe and bonny, intending to give yous, what, a dance. Newcastle is our habitation. It's where we were educated. There's no finer lads in the nation, and none are more gallantly led.
Mila esker ikaselko lagunei eta azkal ordua ere hurbiltzen ari da eta bukatzen joan barko dugu. Etxekoekin bukatuko dugu, izan ere Eibarko kezka taldeko lagunak etxekoak baitira guretako. Izan ditugu lehenago ere hemen, baina beti da plazerra Eibarko lagunak Iruñan hartzea. Erakutsiko dizuegu, Eibarren ezpata dantza egiten dute irailaren 8an, guk iraila bukaeran, eta 2011 urtean Argia dantza taldearen ikuskizun batean, bi ezpata dantzen arteko lako nahasketa bat egin genuen, eta gau hori erakutsiko dizuegu. Aunitz urtez, zuen izena ikuskizunak eta aunitz urtez ezpata dantza jarri dugu gorko Melanchoni. Txalo bero bat, batez ere, Eibarko kezka dantza taldeko eta baita ere duguna dantza taldeko lagunak.
listo. Esan dugu ekaitza bazetorrela eta horrek pinta badu, beraz, mila esker etorririk, honegin eta heldu den urtera arte. Mila esker. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Hoietan dauzkagun sagarrondo propiotatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera sidra besan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan. Labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Lactu yogurta. Ekoizpen integratuko yogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez. Ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako yogurta, elez idazten da. Lactu yogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere. Gorritxo sistemas de descanson atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki eta erlaxatu baterako behar dituzun produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu zure atsedena arduratzen. Horretarako kalitate handiko eta punta-puntako markak jartzen ditugu gure bezeroen eskura. Gau eta egunerako deskanso sistemetan espezializatua gaude, sofak, besaulkiak, koltsoiak, somierrak, oheak, etxerako osagarriak. Hurbildu zaite Iruñan daukagun edozin dendatara eta arreta personalizatua jasoko duzu, etor zaite. Gorritxo atsedenean aditua gara. Uharten Zubiarte kalea 13an, Zubiarte Euskaltegia, 2000 urtetik euskalduntze lanetan, 15 urteko lanaren bermea, Nafarroko euskaltegi publiko bakarra, maila guztiak 0tik egaraino, klaseak goizetan eguerditan arratsaletan. Bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko, informa zaite 948 36 9 bat telefonoan. 2016-2017 ikasturtea. Matrikula epea zabalik maiatzaren 23tik aintzinera, mailak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA titulua. Akreditazio frogak ekainaren 7an idatzizkoa, ekainaren 8an ahozkoa.